Bartimeo esan dut laguntza behar dut. Importante da guretzat jakiteko ez gaude autosuficiente. Laguntza behar. Nora joango gara laguntza hori hartzera, Jesusi. Bartimeo daki behar duna da. Momentu honetan itxua da. Eta Jesusaren gana joan. Guk igual ez gaude itxua, baina pertsona guztiak zerbait dauka, lutsa bat, zerbait dauka, eta importantea da hori ez tapatzeko, baina hori bai, daukat hau, eta Jesus, zu zara nire laguntzailea, zu zara nire salbatzailea, Jesusen gara joan. Beldurik gabe, ez gara perfecto, ez, eta ez tapatu hor, no, ni oso ondo no, ez, behar duna naiz, eta horregatik, Jesus, nahi dut nire bizitza.